Kaso, ongi etorria, banaketa proportzionala egiterakoan bi formula ditugu, batetik hau eta bestetik beste hau. Bietan ikusten duzu karela konstantea berdina bietan. Orduan, atera dezakegu konstantea hemendik edo hauetako batetik. Honek zer idazten du? Gu badakigula zer banatu behar dugun, hori da n, eta gero bakoitzak zer jarri duen edo zer lan egin duen, ezta? A, B, C. Eta ben bitartean bakigu bakoitzak egundunari zer dagokion, zenbat dagokion. Orduan, hortarako bi problema egin ditugu, hau da lehenengoa, eta horrela dio. 3 langileren artean lan bat egin dute. Lehenengoa 16 ordu aritu da. Bigarrena 12 ordu. Eta azkena 8 ordu. Zenbat jasoko du bakoitzak 2.880 euro ordaindu badiete. Hau banaketa bada, argi dago zenbat eta ordu gehiago sartu, gehiago dagokiola, eta erabili beharko dugun formula hau izango da. Zergatik badakigulako zer banatu behar du? 2.880, hori da n. Horran ikusiko dugu direla 3 langile, batek egitetu 16 ordu, besteak 12 ordu, eta hirugarrenak 8 ordu. Eta hau da, ordaindu direla, 2.880. Horran n badakigu zen baden, banatu behar dena da 2.880. Horran, A, B eta C dira. A izango izateke 16 ordu, B 12 eta C 8. Horran, hemendik formula horretan aplikatuko dugu. K berdin, atazakegu. 2.880. Eta bakoitza zenbat jarri du? 16, gehi 12, gehi 8. Orduan da, 2.880, eta hau da, 36, zatitu egin behar dut. Zenbat den? 2.000, zati 36. 80. Orduan, horren jakin da, K 80 dela, honean ator. Eta nahiko horreza da, lehenengoaren zat. K 80 da, zenbat jarri du? 16. Horren, zenbat dagokio, behin marko dugu, 16 bider 80, oso simplea da, ezta? Horren, 80 bider 16. Horren, 1.980 lehenengoari. Jarriko torrela, lehenengoa. Bigarrena eta hirugarrena. Berdin jartzen dut, konstantea 80 da. Bigarrenari egin barko dut, zenbat jarri du 12, horren egin barko dut, 12 bider 80. Bederatzi deunda, 60 euro. Eta azkena, berdin, 80, iru, eta jarri du behar 8 euro. Horra, 80 bider 8, 600 berrogei euro. Jakine badugu ondo ditugu bez, 3 batu behar ditugu. Eta batura atatzen den 2.880 ondo banatu dugu. Bigarren problemak honela dio. Amaiak, Ikerrek, Barbarak eta Rakelek Gabonetako loteria txartel bat erosi zuten. Amaiak 3 euro jarri zituen. Ikerrek 8 euro. Barbarak 4 euro eta Rakelek 5 euro. Horran, aztemartazaket, Amaiak 3, Ikerrek 8, Barbarak 4, Rakelek 5. Saria irabazi zuten eta Ikerrek 12.000 euro jaso zuen. Jarraitzen du, kalkulatu zenbat zegokien beste 3 eta zenbatekoa zen saria. Orduan, datu hauek ikusiko ditugu zer diren. Amaiak 3 euro, horrek esan nahi du, Amaia dela A berdin 3. Ezta? Hoi da, berak jarri duena. Txiki hauek dira jarritakoak. Ikerrek. Hau da, B eta 8 euro. Barbarak. C eta dira 4 euro. Eta azkenean, Rakel jartzen du
D izango da 5 euro. Horan ditugu A, B, C, D. Eta gero dugu Ikerrek kobratzen duna 12.000 euro. Horan hori ez da zer banatu behar den guztia. Baizik berea bakarrik. Eta bereak hauek dira, bakutzai dagokiona. Orduan 12.000 hauek dira P2. Berri tokatzen zaiona. Orduan hori dugu P2. Eta P2 badakigu dela 12.000 euro. Orduan, galdetzen digute bakoitzak zenbat kobratzen du, eta guztira, ingo dugu batuketa bat, zenbat den. Hortarako, zer egingo dugu? Bete egin behar dena, konstantea aurkitu. Orduan, konstantea aurkitzeko, emelikatako dugu, eta ez hortik. Eta izango ditzake, konstantea berdin, zenbat tokatu zaion Ikerri, dela 12.000, zati beak zenbat jarri duen, 8. Orduan, zatiketo egiten badugu, 12.000 zati 8, atatzen zaigu 1.500 dela konstantea. Konstantea 1.500 baldin bada, horren beste guztia atera dezakegu, ezta? Hasiko gara amaiarekin. Orduan, amaia jarriko du konstantea, 1.500. Berdin, P bat zati berak jarri duena, 3 euro direla. Horren egin bako dugu, P bat da 1.500 bider 3, bidertzen pasatzen delako. Horren, 1.500 bider 3, 4.500. Horren, badakigu, P bat berak kobratzen duna dela 4.500 euro. Barbaren, horren, hemen baita konstantia 1.500 da, hau da, P3, eta berak jarri duna 4 euro dira. Horren egin bat dugu, 1.500 bider 4, hori 6.000, ez dut egingo dira. P3, 6.000, egin bat da, biderketa. Horren hemen, P3, berdin, 6.000. Rakelena, berdin, 1.500, zer tokatzen zaio? Jarri du 5, egin bat da, 5 bider 1.500. Eta 7.500 atatzen zaigu. Horrela. Horrein ja badakigu bakoitzak zenbat jasoko duen. 4.500, 12.000, 6.000, 7.500. Zenbara guztira, horren bi daude egiteko formula hau aplikatu berriro, K badakigu eta A, B, C, D ere bai, edo batuketa egitea. Horren, batuketa egiten badugu, 0, 0, 0, 0 bibururako 30.000. Horrek esan nahi du, sari guztia zela 30.000 eurokoa. Eta horrekin amaitzen dut, beste bat arte. Agur?